Hasingo gara, arratsalde on danori, eta eskerrik asko mahaiburu begeratzeagatik. Lauron izenean esango dute gube urduri gatozela, pixkat bertigoa emuten dagoela honek, baina saiatuko garela simulatzen. Jarritako puntua hori, gaztiak euskalgintza eta kulturgintza, eta 3 lagun bildu ditu hortarako, aurkeztuko dutzuet. Nire aldamenean Edurne Azkarate sobrino, aktoria da, 25 urte, Sortze Zoiondarra eta egun Donostian bizi da. Joneko ikastolan ikasitekoa, ondoren Logroñon, eta antzerki ikasketak Valladoliden dakoa. Txoministak serian ineben lan, Poloniako antzerki talde baten bai, eta Alkiojokoa saio orkesteatik igual izango da ezaguna bai askontzako. Eta gaur egun dabil Kamikaz kolektiboko taldiekin lanean. Bere aldamenean Peru Iparragirre Albizu, 22 urte, Donostian bizi da berabe, eta filosofiako ikaslea da. Parisen hasi den ikasketak eta gaur egun Donostian jarraitzen dago. Berria egunkarian literatur kritikaria da, eta iaz eta argitaratu eben Martin Bidaurren izenpean Itzulera izeneko bere estrainako poema liburua. Eta musikan behi biltzen da. Eta 3. eta azkena, Maiko, hemengo taldeko gaztiena, Paul Beitia Arizna Berreta, 21 urte, Zarauztarra, ingeles eta euskal ikasketak egiten ditu Bilbon, eta kultura arloan berabe musikan eta literaturan batez be. Ez dut aipatu, baina Paul Perukin batera hitu bandako sortzaia zeratik, eta kide. Eta zutabe gintzen ibili izan iaz berriako berrian. Eta guztak idon dena bien. Bera. Hola. Bai. Bale. Hasi abertik igual, galdetuko dutzuet, goizen entzundako kontudanen inguruan, aipamenen bat. Zerekin geratu zare, zen presio hartu duzuen entzundako danen inguruan. Orokorrean, balio izan digu pixka bat dinamika hontan sartzeko. Pertsonalki lehenengo aldia da hemen hauela, eta balio izan zaidala hainbeste hausnarketa entzutea oraingo honi leku bat egiteko nire buruan, eta pixka bat jakiteko zeren lanketan gauden deno batera, ez? Entzuten da, ados. Agian, Edurnek esandako guztia, nola ez? Eta, azkenean ere gai hauetaz eta agian, gure kasa eta pentsatu edo hausnartzen saiatzen gara agian batzuetan eta pozgarria edo, aberasgarria jende desberdina eta ikuspuntu desberdinak entzutea hain modu gainera ez dakit, nola esan, interesgarrian esango dut, baina hori makulu bat erabiltzaren, eta hortxe utziko dut. Arratsalde on, aurrena. Neire hori oso interesgarria iruditu zait, ez zait enekien benetan ze nundi nora joango zen gaurko eguna, eta aipatu da, goizean zehar da aipatu da askotan, ziurgabetasun egoera eta hitz egin da, eta uste egia dela, baina ikusi da, diskurso betiko gai eta hitz egiteaz aparte, ikusi ditut olako printza batzuk edo pixkat betiko horretatik atera dianak, eta, saiatuko gaur gaurkoa hori gai horiek atera, eta horrei heltzen, guk ere zerbait uste. Urtengo dia, goizeko aipamenak galderen bitartez. Ez da, lehenko pentsatu gaztien kultur konsumoari buruz galdezka, eta gurako neke pitxeman jakinen zer leku beteten dauen kulturak orokorrean, zuen ustetan zuen inguruko gaztien bizitzetan, nola ikusten duzuen, ze susmodako zuen? Azkenean, kulturaz eta horrelako galderak egiten diren eta batzuetan, ez da, nire bintzat etortzen zeburua zer egiten digun kultura, ez? Eta lehen hitzaldietan eta aipatu diren adibideetatik abiatuta, nola
sukaldaritza eta turismoak sukaldaritza eta turismoak kentzen ari zaizkion lekua kulturari nolabait, baina hor badago ere, ez? Sukaldaritza eta bestelako, agian kulturatzat jotzen ez ditugunak edo testuinguru hauetan kulturatzat jotzen ez ditugunak kultura iren edo ez, edo zen motatako kultura edo ez dakit, zalantza hori behintzat badukat nik. Kultura hartuta, gaurko kulturgintza ulertuta, nekin, nahi lupura barragarria. Bai, pikin bat, kultura ulertuta literaturgintza, musikagintza, antzerkigintza, arte orokorrean, ze leku betetzen dugu zuen inguruko gaztietan, euren bizitzetan kultura ze leku dako, ze paper betetzen dugu. Bai, erozinak hasi da. Ostra, ez dakit, askotan esaten dena da, ez dela handia betetzen duen paper hori, sormen produktu berriak eta, bai, bakatu, gaztiangan betetzen duen espazio hori ez dela hain handia, baina nik uste konturatu behar gala, handira begiratuta, bai aisialdian eta bai, aisialdian oroar, eta gazten bizitzetan handia dela espazioa betetzen duena. Nik esango nuke ezain beste orokorrean begiratuta, ezain beste modu kontziente batean konsumitzen den kultura, baizik eta etortzen dana eta bombardeatzen gaituen kultura, gazteok bombardatzen gaituen kultura handi hori espazio handia betetzen dula gaztiengan. Hartuta ez euskal kultura edo hori goindikan zehaztu gabe, baizik eta kultura sormen, musika dala, literatura dala, ikusentzunezkoak dirala noski espazio handia betetzen dula. Hortaz. Nik horri buruz esango nuke bombardeatuz jasotzen dugun kultura horri buruz sortzen zait hausnarketa ea kontsumitzen edo nahi gabe kontsumitzen dugun kultura hori ea ze kalitate daukan alde batetik edo eztabaida ireki dezakegu zer den kultura, zer den artea, zer den entretenimendua, gauza berdina den. Baina, gustatuko litzaidake euskal kulturaren kajoia irekitzea. Niretzat, euskal kultura bada, komentatu dute goizean izlari batzuek ez, militantzia puntu bat badaukala, edo puntu handi bat, eta nire eskualdean bada zubi bat bezala ez, hizkuntzaruntz, euskararuntz zubi bat bezala. Bai bombardeatutakoa, bai hautazkoa den kultura hori, guk hegoaldeko periferian zubi modura erabili izan da ezain beste plazerarengatik, baizik eta beste helburu batzuekin. Nire inguruan kulturak helburu hori dauka. Orokorrean, aipatu duzu ez dela beste plazerra esan alda konpromiso bat, edo beste zuri aipatu duzuna, orokorrean zer bultzatu aldau gazte bat konsumitzera euskarazko kultura, zehaztuko dugune bada? Bai, badirudi hor euskal kultura zetari garenean eta lehen eguerdian hizketan eritu gara Lauro kapur bat honen inguruan eta ateratzezko badi batzuk adibidez euskarazko zinemarena eta nola batzuetan badirudien zinemara joaten garela edo joaten dela jendea film batzuk ikustera, pelikula batzuk ikustera euskaraz direlako. Eta hori jarrera bat izan daitekela, hori ez, nola baiteko ezakit, militantzia edo inertzia bat euskarazko kultura kontsumitzekoa, baina bestelako agian irizpide kritikorik ezarri gabe edo eta galderen aria joan zait, baina... Hoxe, pixka motivazioako arrazoia kultura hurbiltzeko, ez? Gaur egongo gazteen artean. Nik uste alde batetik badala hori, egon daitekela gazte batzuen batez ere esango nuke euskararen egoeraren kontzientzia daukaten gazten kasua dela, hori, euskaraz dena kontsumitzeko bulkada hori edo, nik uste talde bat dela, baina iruditzen zait gehiengoaren kasua dela botatzen diotena
konsumitzen dutela. Esan nahi dut, irratian dagoena, telebistan dagoena, bai, ematen dena, presentzia daukana, babestuta dagoena eta presentzia daukana, hori bereganatzen dutela eta hori kontsumitzen dutela batez ere, iruditzen zait. Eta horrek beste kasu ere badago, baina. Egiten gaitu eta horre erantzukizun bat dago, ere bai. Eta nondik heltzen da, esan dazu ez? Heltzen den hori dena konsumitzen da. Zentzuk dira gaur egun kultura gazte batengan heltzeko bide horiek? Facebook aipatu duzu lehen. Facebooken algoritmoa. Bai, aipatu dugu leno, Facebooken arira, euskal kultura, bai, bideoak, musika, albisteak, euskaraz kontsumitzeko ohitura daukagun hori, Facebookeko algoritmoak gauza horiek proposatuko izkigula, baino beste aldetik ohitura hori ez baldin badaukazu, inoiz ere ez zaizula azalduko aukera bat, ez? Pixkat hori gizartearen islada bada. Eta beste alde batetik, edabide nagusienetatik ere bai, ez? Hori gertatzen da bai. Irratian ze musika jartzen den edo ze kultura hitz egiten den, nik uste parte handia dela, gizarteak zer ezagutuko du, gure kasuan gazteek zer ezagutuko duten, ez? Gaztea bezalako irrati batetik adibidez, edo EITB-ko kanaletatik, bertan zer jartzen den, zer proposatzen den eta zer eskaintze zaien. Esan nahi dut, parte handi bat dela hori beraien kultura ez dakit, zehazteko orduan edo ez dakit. Hor datu zehatz batzuk, merkatuari begira edo konsumoari begira jakin genituen ondala hilabete batzuk goizean aipatu da ez, Elkar eta Ziadeko inkestatxeak indako inkesta famatu edo, asko ahotan erabilidun datu horrekin goizean behirten da, eta ondorio garbixena izan da Euskaldunen gehiengo zabalak ez dagoela euskal kultura konsumitzen. Isa da, liburu gintza eta musikari begira egindako inkesta bazala. Ez dakit gazteen artean argazki horrek eskatzen dauen gazte sortzaileak, nola bizidean titular horreik, datu horreik? Zuen kasuan. Bai, zerbait, hori galdera entzun da eta agian, inkesta atera zanera eta ere jendeak uste dut esaten zuela, ez? Agian harrituta ez, baina bai izan zela zerbait txokantea edo, zerbait. Bai hori, ikustea datuetan, ikustea egoera zein zen izan dezagun kakotxen artean, izan zela zerbait fuertea. Orduan, agian niri neuri behintzat gertatu zaina dela, nire inguruko jendeak edo, ez dakit, harreman sareetan eta jendeak gehiago edo gutxiago kontsumitzen duela euskarazko kultura eta horren inguruan bizi dela, ez? Edo nola baiteko kezka bat duela horrekiko, orduan irudi hori ere, azkenean ehuneko txiki horren barruan bizi garenok eta agian ez daukagula ere ez beste irudi zabala ikusteko aukerarik, hori gezurra da, baina batzuetan badirudi ez, esartzen garela gure burbuian eta hoi hartzun ganbaran eta ari garela gauzak egiten irudi orokorra ikusi gabe. Zenbakitan ikustea gogorra da, zen nahi dut, agian zenbakiak ez dira gure euskalduntasunaren oso lagunak inoiz ez. Niri arduratzen dit adibidez, langile izan da, praktikotik, ez, ze publiko daukagun edo zen bateraino ze jendera iristen garen. Ze azkenean, hau elkarlan bat da, hartzailea eta sortzailea elkarlanean dabil kultura sortzen eta kontsumitzen. Egia da zenbaki hauek merkatuaren araberakoak direla, eta bai suertatu zaigu leno, ze ondasun mota, kulturak ze ondasun mota ez bakarrik ekonomikoa sortzen duen, adibidez, hori beste eztabaida bat izango da, edo. Igual, ekartzeatik pare bat datu zehatzauak inkesta hortakoak, lehen komentadunak bai, ez? Kontzertuetan, bi euskaldunetatik bat baino gutxio jaten da kontzertu bakar batera, euskarazko kontzertu bakar batera urtean.
Ez dakit, hori adibidez zuek, pixkat Paul da Peru biltzen zaretela kontzertu girotan, edo musikan sektore hortatik edo gertu osatzen dozunetik, hori sortzaile edo musikari gazten artean badak kezka bat, ez da horren kontzientziarek igual sortzaileen aldetik. Nik uste klabea dela Peruk esan duna, ez? Osa, falta dela gu askotan sortzailea da bilela bere nukleo horretan, bere lanera, azkenean egon behar duen bezala, hainbatean, ez? Baina bai, ez dut uste gure partetik adibidez gu beste una planteatu gure musikan jogi hau edo profesionalizatzea inoiz edo ez dugu kontzientzi hori ez dut uste eukideunik. Noski, asko aipatzen da, diskursua asko zabaldu da, musikariak hitz egiten dutenak, falta zaizkiela plazak, jendea falta zaiela, programazioa falta dela, baina bai, nire kasuan bintzat, ez dut erantzun lehen, zenbaki horiek bai izan zian zaplasteko alderetzat, imaginatzet beste batzuntzako etziala izango, esperientzi gehiago daukatenak edo mundu hontan urte gehiago zibili diren entzako, nire kasuan oraindik urte oso gutxi daramatzan ez, niretzat izan zen, bai, ni ibili naiz gehiago neurera eta kontzientzi gehiago gutxiago horrekin, baina bai izan zen zaplasteko bat pixkat konturatzeko, argazki haundilaz konturatzeko, bai. Beste datu bat ekarteagatik, liburu gintzan aukerragoa datua, 10-tik 2 pasatxo dira euskeraz oitxuraz irakurtzen dagoen euskaldunak, eta aldiz euskaldunak erderaz irakurtzen dagoenak erdia baino zer gehiago dira. Bat etorri gara gure inguru euskaldunian oso gauza klasiko badala hau. Herriakoak ikustea erderazko liburuak irakurtzen, pixukidek ikustea, giro euskaldunetik datozen gaztiak, erderetara joten, dano gatozenean oso, nola esan da, euskalduntasun homologatu batetik edo. Ez dakite, nola, ze arrazoi edo ikusten duzuen, zuen inguruan, praktika honek ikusten duzuenean, zer hon leke horren atzean? Bai, ez dakit, bai lehen, eta guardian aritu gara izketan honen inguruan ere, eta agian agortu ditugu gauzak, ze zaizkietola oso argi etortzen arrazoia, baina bai, aipatu netako da, hizkuntza arautuan literatura kasu honetan, euskarazko literatura duen lekua zerbait esateagatik edo egiten zaion lekua, ez, edo nola erakusten den, edo nola transmititzen den, gero egia ikasgeletan transmititzen dena eguneroko bizitzara pasatzea eta agian kosta egiten dela batzutan, baina, mintzat, lantxo hori ere nola egiten den, agian problematikoa izan daitekela, ez? Ni ez nintzen identifikatua sentitzen. Gazteentzako euskal literatura horrekin. Esan dut. Ez dakit, nik ez dut inor ezautu identifikatua, benetan identifikatua sentitu da, nahola oso... Nesaretzai berbaitean gazti zuzendutako liburuen inguruan adibidez, ez? Eta bestea jarraituta irutzait problema oso handia dela, hain zuzen guri, dagokigun zeatik edo, gazten ikuspegitik, hori, euskaraz konsumitzeko, euskaraz kultura erabiltzeko modu hori, jende asko gure kasuan bezala, ni zarauztarra izan da, eta bizitza txiki-txikitatik euskaraz egin dudanean nire ingurukoek bezala, bai etxean, bai kalean, bai eskolan, problema ikaragarria iruditzen zait, oraindik arrotz sentitzea literatura, hizkuntza jasoa darabilen produktu bat erabiltzeko orduan, edo ikusteko orduan, ze berdin zerekin ere pelikula bikoiztuekin ere berdina gertatzen da, edo itzulitako liburuekin, edo sortzez euskaraz diren liburuekin, baina da oraindik erosoagoa egiten zaie, euskarazko, erdarazko, kasu honetan espainolesko literaturak, zebat adibidea jartzearen, eta, hori kriston problema iruditzen zait, benetan, euskara estandarrean ikasi dugun jendearentzako, benetan nolabait imaginatu daitekena, aparte
eremu informalean sozializatu garela euskaraz, eremu formalean ere ala sozializatu garela, eta ala ere ez degula zebat egiten da. Nire ustez hor dago, koska dago, oraindikan ere erreferentzia gehienak, edo lehen esan dugun botatzen zaigun kultura gehiena, inguruan dagoen kultura gehiena, erdaraz konsumitzen degula, pelikuletan, edo horti dator gero, euskara bera ere, beste eremu batzutan informalean ez dena, arrotz sentitzen degula. Bai, pentsatu daiteke agian, gu baino zaharragoak direnek pentsatu dezakete gu gure garaiaren produktua garela eta guk eduki ditugu marrazki bizidunak euskaraz, eduki dugu hezkuntza euskaraz, baino beste aldetik kontran badago globalizazioak edo sare sozialek ez dakiz zer irekiera honek ekarri digun beste marea hori, ez? Eta aurreko belaunaldiak guretzako lortutako hori guztia pixka bat itzalduta bezala uzten duena, ez? Azken finean indar kontua delako edo, euskarazko kultura privilegiatu edo ez privilegiatuaren eztabaida hortan garaiontan gaudelako. Nire kasuan, nire esperientziatik, bai falta dela zubi bat, zuk aipatu dezun hori hezkuntza arautuan edo euskara arautuaren eta bizitza normalean egunerokotasunaren euskal kulturaren kontsumorako zubi hori bai falta izan zaidala. Niretzat autu bat izan zen euskaraz literatura, pixkat helduagoan nintzenean ez gaztentzakoa baino, irakurtzen hastea, eta egia da, irakurtzen hasten zarenean, egiten zarela, eta geroz eta gehiago ulertzen duzula, baino bai sentitu nuen, ostra, ez naute prestatu hau irakurtzeko, ze hau naiz nik hasten ba. Ez dakit. Igual gure erantzukizuna zubi hori eraikitzea, baina ez dakit. Bai falta hori sentitu eta identifikatzea ondo dago, baina... Aipatu du prestakuntza hori ze izan daiteken, ez? Esan edet, izan daitekela baita ere, gure kasuan begiratuta behintzat, eskolan, institutuan, gaztelaniazko klasean ze liburu adibidez irakurrazte zizkiguten, eta euskarazkoan, lehen aipatu duguna, ez? Askotan, gazteei zuzendutako edo gazteentzat egindako literatura hori, gu lehen ere bat etorri gera ez gerala horrekin identifikatuta sentitu, baina alde batetik, nik uste alde batetik badaola alegin hori edo euskaraz prestatzeko gero literatura edo zein literatura euskaraz irakurtzeko prestakuntza hori alde batetik badela eskoletan behartuta edo eskaini behartzaien gauza bat, gero berez egiten den gauza bat dela. Gaztelaniaz ere hola egiten dela. Ez dakizu iztegi guztia, ez dakizu astentzarenean García Márquez irakurtzen, ez dakit. Asko ez ditugu ulertuko, bezkin maz horrekin zabiltza, ez? Euskaraz berdin, baina bai egin behar dela igual alegin gehiago hori eskaintzeko hasieratik, ez? Pero leheno aipatu gure literatura arautua edo, batuaren literatura hori oso gaztea dela, ez? Peru? Barkatu. Bai, aipamen bat egin dut lehen eta orain atera dute. Ez egia, azkenean konparatzen arzizkero eta iruditzen zait, bai, hizkuntza bateratua estandarizatu denetik edo gaur egunera arte oso urte gutxi relatiboki pasa direla, oraintxe bertan, ez? Urte muga, eta orduan, zentzu horretan badela literatura berria esan daiteke, batez ere arau asko eta oso oindela gutxi ezarri girelako eta euskaldunok ikasi behar izan ditugulako, ikasten ari garelako aragoiek ere literaturan txertatzen diren aldi berean edo ez, edo azkenean badago hartu eman hori ere ez, eta hor gertatzen dena da, gelditu dela euskarazko literaturaren zati handi bat, atzean gelditu dela, atzean ez dago esango, baina bai hizkuntzaren aldetik gelditu dela zokoratua, ezin zailako ikasle irakurtzeko eman adibidez, euskara batua
ezarri aurreko literatura, naiz eta, bueno, ez dakit, kalitatez hobea edo txarragoa izango da, baina azkenean tradizio oso badagoelako hor, eta hori ezin zaie eman, ez dakit zertara zetorren hau. Bai, hortik gatozela ez, esan lekela arrazoi posible bat, gero ez konsumitzeko modu naturalian beste gauza batzuk. Behaztu dolen esatia, eskatu dozta, gustura erantzungo dauia baita zuen galderak eta barrak eta bukaeran zabalduko dut arte bat, baina ino nahi badau bixe mitxartian be eskua jaso eta galdetu, lasai asko. Konsumoatik sorkuntzara edo pasako gara, askotan igual sortzaile gazte batentzako lehen urratzak esaten dira zaienak, ez? Zure espazioa topa hori, zure diskursua landu eta ikusgarri egitea zure lan hori, ez? Paul da Peru ibili zinen itu bandan sorreran pixkat helburu horrekin, gero lekore sortu zein bebai asmo horrekin, ez? Zuen testu eri eta zuen espazio bat muteko. Eta azta antzeko kasua izanleke Edurne Txominista webserian parte hartu eben, pikin bat, nola baita, esan geke ETN fikzio falta hortan bebai, lan nitxeko nahi eta za hortan dozen gazte batzuk sortutako proiektu moduan, ez? Ez dakit, orokorrian, nola ikusten duzuen gazte sortzaileen aukerak gaur egun euren lana ezagutzera muteko orduan. Zer botatzen duzuen faltan zuek, zer ikusten duzuen inguruan, lehenengo pauso horretan. Bai, nik uste alde batetik momentu honean bizi garela ez, adibidez interneten aeroa edo dena delako honetan, hasi garenok edo. Adibidez, oso modu erraza delako sorkuntzak plazaratzeko eta elkarbanatzeko, ez? Alde hortatik, gero irismena izango da handiago edo txikiagoa, baina bai ematen du horretarako sekulako aukera, berdin jendearekin harremanetan sartzeko edo, bueno. Eta, bai, hori interneten plus hori badaukagu orain, ez dakit zenbateraino erabiltzen dugun, edo zenbateraino den azkenean gauza bat benetan betetzen gaituena edo, azkenean paperera joa izan dugu guk adibidez, itu bandarekin hasiera eta gero lekore aldizkariarekin, eta hori gure erabakia izan zen. Baina, beti dago hasieran, ez? Leku bat bilatzearen behar hori izan gaztea edo helduagoa, beti sorkuntzan hastean edo beti dago leku horren bilaketa. Ni galdera baldin bazan pixkat zer botatzen dugun faltan edo hortik hartuta, ni faltan bai botatzen dut eta ituna hasieran baldin bazan erdi inkontzienteki edo bere esateatako zerbait nik uste bai hartu dola ze hori, faltan botatzen dut, haundia gora begira, lehen aipatu da kulturgintza egin batean desartikulatuta dagoela, sortzean nola baiteko gehiago ezagutzeak gazten kasuan adibidez, disiplina diferentetako jendea, konpartitzea gure kezkak askotan antzekoak direnak, ezagutzea elkarren lana, elkarrekin pentsatzea zer den egiten ari garena, azken finean elkar ezagutzea. Ni pixkat kezka hori dakat eta bagabiltza pixkat orain arte izan da literaturan arloan, eskaini dugula olako espazio moduko bat, berez guri atera zaiguna nahiko berez edo, baina bai hartu duela ze hori, lan hori edo karga hori bere gain, baina pixkat ikusten dut haundia gorare egin beharko litzakela eta egin behar dela, bai, ez dakit. Nik uste dut bai gazteok sentitzen dugula egitura, plataforma edo oinarri falta bat, goizean ere aipatu dena, gazteak edo hain gazteak ez direnek ere bai somatuko dutena eta beraien hastapenetan ere zailtasun berdinak topatuko zituztela. Bai aipatu nahiko nuke txoministen zean aldetik, hori sortu zuen gazte jende batek genuen falta bat somatu genuelako, ez? Eta azkenean niri hausnarketa etortzen zait, ez alda saldu digutela gure aroan sortzaile izan bargarela, gure lanpostua sortu behar dugula, ez baldin bazara oso sortzailea edo ez baldin baduzu zure plataforma aurkitzen izango da zuk sortu ez duzulako, ezarelako aina gai, esan nahi dut prekaritatea era horretan saltzen digutela, justifikatzen dutela
gaur egun, ez? Eta pixkat hortxe egoera berri hortan, bai gu, bai zaharragoak direnek, igual pixkat ohituago edo tabla gehiagorekin egoera berdinan topatzen garela, ez? Gure kasuan, hastapenetan. Orduan, igual, antzerkian kasuan edo edurna ez dakit, aukera falta be, somatu duzu, askotan ipatzen dalako, bez? Lan falta bera edo formazio falta, edo lehenengo aukera horretan zentzu dira topatu duzu oztopuak edo falta mota dituzunak. Ez dakit. Egia esan, utzi pentsatzen momentu bat. Bai, nosai. Bai, azkenean, badago, goizan aipatu izan da ere bai, ez? Oso bortizki zuzena izan da zenbat nork ordaitzen dio artista bati, sortzaile bati, zenbat kobratzen du artista batek, ze berme mota dauka, 3 hilabete barru lan eukiko du. Osea, niri oso fuerte iruditzen zait, nio hain pentsatzen hastea, ostra, ez dut jubilaziorik eukiko, ze fuertea, ez? Horrelako prekarietate hortan bizitzea ere, esan nahi dut, ez da zailtasunak hasieran edo zailtasuna da bizitzeko modu bat onartzen duzuna edo ez, dagoena delako. Gure proposamena da, hori aldatzea, ez, urteako... Hori litzak igual amateur moduan egitetik erabakitzen duzunean, ez? Nolai profesionalizazio hortara edo hori aldatzen da, ez erdigunean jartzea zure praktika hori? Hori da, profesionalizazioaren bidean, suposatzen dut, zure bizitzaren erdigunean edo alderdi oso handi bat eskainiko diozula horri eta erabakitzen duzula hortatik bizi nahi duzula, ez? Hobia albo batera utzi eta erdigunean jartzea. Azkenean gaur egun balioa diruak ematen digu. Askotan profesionala da hortatik bizitzen dena. Hortatik bizi zara, dirua irabaztezu, zure bizimodua hemendik ateratzen da, orduan profesionala zara. Gero badago akademiaren aldea, ez? Gu bagara gure belaunaldiaren produktua eta guri irakatsi digute, zerbait izateko, zerbait hori ikasi behar duzula aldez aurretik. Baina antzerkiaren kasuan hori ez da horrela izan, edozein ofiziotan bezala, aintzinean ez da hori horrela izaten. Normalean maestro bat edo, egiten eta beste zuk baino gehiago dakien beste batengatik ikasten duzu. Baina azkenean oraingo balioa ekonomikoa da. Jakin beharko genuke edo erabaki beharko genuke ze beste balio ematen dizkiogun edo ze beste onura edo bertute dauzkan ez bakarrik ekonomikoa, zure profesionalitasun hori emate izuna, zure buruari antzerkiaren profesionala naiz deitzeko. Ez dakit. Zure kasuan ikustezu posible profesionalizatzea guztiz, hortik bizitzatea, nolabait autua indezu horrena, ez? Aurrea begira ikusten dezu, posible ikustezu? Bai, oso kuriosoa da, nola sortzaileok behar diogun gure buruari esan eta konbentzitu bagarela. Ingenieritza ikasketak bukatzen dituen norbaitek ez dudan jartzen, ni ingenieria naiz eta orain ez nagoen lanean, orain bertan bukatu dalako karrera, ez? Guk sortzaileok dauzkagu horrelako, bai gizarteak jartzen dizkigunak, bai guk gure buruari jartzen dizkigunak askotan gizartetik datozenak ikasiak, eta beste lanketa bat, igual, euskaraz sortzearen autu horren barruan edo alboan badago sortzaile izatearen beste autu hori. Azkenean lanketaz lanketa, azkenean kapak sortzen zoaz, eta sentitzen zara gizartearen albo batean edo pixkat periferiko izateko era asko daude eta artista izatea bada bat, ez? Euskalduna izatea agian ere bai. Literaturan adibidez, uste duzu posible danik benetako lehen ibili garako honetan, ez? Profesionalizazio horik igual diferente ikusten zen aktore moduan edo idazle moduan. Nik pertsonalki ez dut planteatu, egia da, ez dut planteatu profesionalizatu, buruan euki dedana da, bai benetan gustatzen egitena da sortzea, batez ere idatziz, eta elkarrekin bilduz, baina egia da ikasten nabil, unibertsitatean ikasten nabil, bereziki
hasi nintzan ikastearren, baina orain konturatzen naiz lan mundura sartzeko eta lan bat topatu dezadan hortako nabil lanean, eta egia ez duala planteatzen profesionalizatzea nire kasu honetan, ni hobi ditzat baino gehiago daukan literatura profesionalizatzea, ez dut planteatu. Eta igual hor badago, ez dakit zein dan aldea naiz kapazola esateko, antzerkitik igual eduki dezakezula amets hori, edo ez dakit, susmatzen dut ondaitekela zera gehiago, zuk pertsonalki sentitu dezakezula posibilitate gehiago ni ontatik biziko naiz, literaturan baino, ni gu lekoren eta itunda hitz egin deu profesionalizazioaz, prekariedade horretaz, azkenean naiz eta beste lan bat egin lan horretan ere ibiliko zeinateke, sortzen baldin bazabiltza lan horretan ere ibiliko zeinateke, baino estetigarri orokorrean bereziki nik hau da egin nahi dudan, hemendik aterako dut bizitzaz, hori ez dut. Nola egiten da hori, ez? Nik uste dut artista bakoitzak bere bidea egin duela, bere metodoa topatu duela, ala nola, desio hortatik abiatuta, baina ez dagoela, nik erreferentzi falta somatzen dut, esan nahi dut, txikian nintzenean, ez egoen aukerarik, inork ez izu aukera ematen, oso tipikoa da, bai medikua, pelukera, bomberoa, ez dakiz zer, inork ez esaten, ni idazlea, edo nola egiten da hori, edo aukera eman, baitu, idazle izan nahi baldin baduzu, hartu dezakezu bide hau edo beste hau, ez dago erreferentziarik. Inork ez dizu aukera hori ematen, orduan nik uste guk baino lehenago bidea egin dutenek, beraien bidea, beraien metodoa lan nola topatu dutela, baino inork ez daukala erantzunik. Eta beste asko bezala, gu oaintxe momentu horretan gaude, ez? Zakit, Peru. Bai, ez azkenean, igual, agian Edurnek esaten zuen horitik horretan ere transmisio falta bat, horretan behintzat transmisio falta bat dagoela, ez azkenean. Gorka Arresek egin duen hitzartzean, hor esan dituenak eta nola esan dituen, eta hori agian ez dela oso ediko egitea, eta ez ditugula ikusten horrelako irudiak edo horrelako, ez? Ez dakit. Edo, agian ere ez da jendera interesatzen, baina, agian sortzaileoi, apur bat bai. Ikusten da posibilidade errealik sormenari benetan leku bat egiteko gaztetik, ez bakarrik gaztetan, bezik, pixkat horri benetan zentralidade emuteko sormen jardunari nahizta ez erabaki hortik ataratzea izan modua, ez? Ni horretik, askotan dilema, azkenean hori da, ez? Zuk adibide bada, baina txikitan planteatzen desunean zer izan nahi duzun hor sortzailea ez egotea da, azken binean dagoen dilema hori sortzen duena benetan langilea da, ofizio bada, ez da, kasu honetan askotan ez dagoelako baliabidezea, baina horregatik egin zait askatzailea lehenoain argi esan izana, sortzen duena, kulturgilea, sortzailea, langilea da. Osea, askotan askatzaile zait, hain garbi esatea. Beti gaudelako batzu... Eta oso gogorra da, garbi esan behar izatea. Beti. Oain, 2018an. Osea, ez da aukera bat sortzaile izatea. Norberak garatzen duen inkluso sekretu bat izaten da, ez? Eta hori ere bada gizartearen islada edo gizartean sortzaile izatearen islada hori, aukera hori existitu ez izatea txikitatik, esaten du ze leku daukan sortzaileak gizartean. Epa hemen nahi goxaue hizkuntza autuari edo, bada pixkat eztabaidat ibiliana Gaztion inguruan igual azken aldixan, hain justu igual hizkuntza autuakiko eztabaida falta. Lehen Loreak aipatu dau berdintasun ilusio bat edo nabarmentzen ote da bien, eta, lehen aipatu dugu, bai ez dena euskeraz jaso dugun belaunaldi hortako kide zen algara asko, salbuespen eta baldintza, ez da berdina Zarautz Donosti inguruan edo Arabar Errioxan Oionen, nola bizitzan duzu zuek zuen sormen lan hortan hizkuntza autua.
naturaltasun kakotxo hortatik, autu oso garbixa Edurnen kasuan, nola izan da harreman hori hizkuntza autuakin? Ni hasiko naiz gero zugiteko bola zea bat, garbi esateko. Ni hori, esan dut lehen ere, zarauztarra naiz, eta niri kostatu zait konturatzia, benetan lehen esate genuen argazki handi hori, benetan Euskal Herria zein dan, eta euskararen egoera zein dan. Ni bizi izan naizelako burbuila baten, praktikoki Bilbora ikastera joan nintzen arte, edo nire kasuan bertso udalekutan eta ibili izan gara, edo udalekutan, eta Euskal Herriko beste jende askorekin egin izan dugu tratua, eta hor konturatzen zera, beste egoera batzuk badaudela, zure dena euskaraz da, eta euskara bakarrik existitzen da, hortik aparte. Eta azkenean da ironia totala, existitzen dela zea hori, ez? Hain kasu muturrekoa izan da euskararen egoera gaur egun, oraindik existitzen dela, orduan, nik ez dut sentitu benetan lehen komentatzen ibili gara. Hizkuntzari dagokionez, ni interesatzen hasi nintzanean musikaz eta literaturaz eta bar, nuen sentitu, nuen zalantzarik euki, euskaraz egin behar nuen, espainolez, inglesez, frantsesez-enekin, baina berez atea zitzaidan, egia esan, erreferentziak bai musikan, bai literaturan, bereziki euskaraz neuskalago. Eta nire inguruko jende askok ere ala zegoen. Orduan ni interesatu nintzenean, berez jo nuen euskarara. Hori bai, garbi dago, gero lehen ibilia komentatzen baita ere, autu hori, nola esan deulen, hizkuntza naiz eta ez dakit nola esan. Beti dagoela determinatuta, eta autu hori zuk ez baduzu hartu, beste batzun autuan ondorio dela, eta burbuila hortan bizi izana eta baita ere dela ondorio beste aurretik autu batzuk hartu direnan. Naturala ez dara ezer. Ez da, gero kontuatzen zea zaplastekoa jasotzen zunean, bilura junda zaplastekoa jasotzen zunean. Eta eskerrak, eskerrak. Zuen kasuan? Bueno, nik nire aurkezpena egin nahi dut, ni Edurne naiz. Hegoaldeko periferiako antzezle emakume kaukasikoa, nire privilegio eta ahultasunekin, edo. Eta bai, ze esango izuet, auto bat izan da guztiz kontzientea, eta, bueno, pertsonalki pentsatu nun halako batean proiektu baten parte sentitu izan naizela beti, eta igual proiektu horretan leku bat izango nukela, eta nire lanbidea bertan topatu, pentsatzen dudalako nik ere niretik zerbait eman dezakedala, ez? Eta, bueno, egia da, beste aldera jotzea ere niretzat oso fuertea da, baina naturalagoa izango litzatekela, esfortzu bat kostatu zait, edo kostatzen zait, zuk leheno aipatu dituzu bertso-udalekoak, urteetan bertso-udalekoak izan dira euskaraz bizi nintzen urteko aste bakarra, eta nire ahultasunean Donostira etorri naiz bizitzera, nazkatutan egolako euskalgintza eta kulturgintza periferiko hori borroka bat bezala bizi izan dudalako bizi guztian. Orduan, bueno, ea indar berritzen naizen orain, eta bueltatzen naizen noizenka, bueltatzen naiz nire periferia hortara, dano gonbidatuta zaudete. Eta, bueno, lasaitu hartu dut nire aurkezpen hau egiten. Eskerrik asko. Zuk Peru, zure kasuan hizkuntza autua... Bai, ez nik Paulek esan dunari gehitzeko zer gutxi, bueno, gero ñabardura nuski, baina bai, azkenean etxekoen hizkuntza autuak eta definitzen du nola ez geure ama hizkuntza eta gero horrekiko izango duen harremana, ez, edo lehen haurtzalotik jasotzen ditugun erreferentziak, ez, izan kantuak, liburuak, ez dakit, ipuinak, gauzari guztiak, ez, gero agian
zentzu batean, bueno, nire behintzat, ez dakit bideo bat edo erakutsi didatenak, ez dakit gehiago edo gutxiago, baina azkenean badago, ez, referentzien kate hori hasten da urtzarotik, edo, bueno, edo ikasten duzun unetik, ez, azkenean kate horretan sartzea eta kultura horretan sartzea, eta hori da azkenean, ez. Gero hortik ateratzen zarenean, konturatzen zara, ostra, agian borrokatu beharreko zerbait dela, ez dela zerbait berez datorrena, noski. Nik uste hori barkatu, hori problematizatu behar dela, hain zuzen, osea, noski, oso ondo dago, zarautz batean gure kasuan hasi izana eta jabetu izana euskaraz bai naturalki eta kulturalki eskolaren bidez, bai sozializazioak kalean euskaraz eman izana eta hori dana oso ondo dago, baina bai nik uste alde batean ez horrek bakarrik, beste zabaldu den diskurtsoak ere bai, baina euskararen egoerari ematen diola zuzen den aipatu dezun berdintasun ilusio hori baita ere, ez? Osea, existitzeak euskaraz naturalki pausua sortzera, osea, sortzen hasteko pausua naturalki euskaraz emateko aukera hori existitzea berak, ez ote duen pixkat lausotzen euskararen autua oraindikan kontzientea izan behar dela eta alde batetik militantia baita ere, ez? Osa, esan nahi dut, alde batetikan zea ideala da, ez? Nahi genuke dano naturalki euskara sortu da zea, baina ez da erreala, osa, esan nahi dut. Oraindikan beste erreferentzia asko gehienak dauzkagu kanpoko zeanak, ez? Kanpoko kulturenak. Sortzaileari sortzaile moduan, ze puntura arte tokaitxeixako egoera horri burrukatzea, epatu dugu katiklosi hori borrokatu behar dara azkenean. Ze puntura arte da sortzaileen egin beharra egoera hori agarraraztea, diskurso hori plaza erdira ekartea. Beste modu baten euskal kulturgintza hori jarduna bera, beti izan behar da militantea. Bueno, leheno Lore Agirrek nahiko argi azaldu du, ni konbentzitu nau, agian baten bat ez da ados egongo eta eztabaidutuko dugu, baino argi ikusi dutenik aipatu denean, karo, azkenean gauza hauek sentsazioak dira eta hona etortzeak niri laguntzen dit sentsazioei hitzak jartzen. Eta argi eta garbi hizkuntza diglosiak, kultur diglosia dakar, hola da, eta nik bai uste dut autua kontzientea dela, ez dakit, eske... Bai, nire pixka galdera zan gehiago, jakin da, bale, ados gaude, goera hau dela, diglosikoa dela, ze puntu arte sortzailea bere jardunian, hartu behar dauen bere gain, bere ardura den. Bai, diskurso hori burrukatzea edo hori beste eragile batzun lan gehiagotean. Ez da entzama bat sortzailean dako. Zerekiko dauka ardura sortzaileak artearekiko edo hizkuntzarekiko, biekiko, batak besteari lekuak entzen dio. Nik uste auzia garrantzitsua dela, hain zuzen daolako, noski, berriz ere ez da gehiengoaren kasua igual, baina euskeraz referentzi izan daitezkenak edo euskeraz orain sortzen dabiltzan jende askoren kasua nik uste egoera hau baitare ez. Hartu beharrean garai batean izan ziteken bezala euskaraz egin behartzela musika eta benetan ertzainaken kasua adibidez, ez? Euskeraz ikasiko dut, punk talde bat egin nahi dudalako. Kasu honetan da gehiago, euskarazko referentzia batzuk ditut, espainoleskoak bezala eta ingeleseskoak bezala, eta hautatu dezaket naturalki, ez? Osa, sentsazio, ilusio hori nik uste badagoela. Orduan, nik uste bai falta dela, zea hori, kontzientzi, bai, osa, hori indikan autua egiteko kontzientzi hori. Ez erretu gurozu, pero... Ez ados esan duzuenarekin, azkenean ez da debalde euskaraz idaztea edo gazterera hautatzea idazteko hizkuntza bezala, ez? Ez da zerbait neutrala, noski, halako egoera batean, zeina ezen berdintasun egoera bat, ez? Argi eta garbi, hori da. Osa, elebitasuna, berdin du. Nik uste sortzaileok autoz erantzukizun parte bat hartzen dugula, baina ez zait ondo iruditzen erantzukizun guztia sortzaileetan egotea, alegia erantzukizuna beste alde batzuetan ere badago. Eta garai hontara iritsita, instituzioek erantzukizun handiago hartu beharko lukete, ez?
Bukatzen pango gara ez da beste galderarik edo zerrengoz ez. Badau beste, epatu dugu lehen, gure inguruan ezautu zen ditugula kasua gaztiak bebai beste hizkuntzetan sortzen dauenak. Antzerki erderaz egin dabiltzanak, liburuak erderaz erritaratzen, horrekiko zer eman daukagu guk. Nola bizi dugu, bi mundu aparte dira, badau komunikazioa, zirkulaziorik. Hemen lehenengo aritiraka azkenean, nik uste hor, eta Paulek eguerdean aipatu Laurok izketan ere ginela ez, bi mundu desberdin direla, eta agian bi mundu horiek desberdintzen dituen hori edo hori ez, hautsi beharko litzatekela muga hori, baina hor arazoaz, hain zuzen ere, da ez dela elebitasuna, baizik eta diglosia dela, eta guk uler dezakegu gaztereaz edo frantsesez sortzen dena, baina elebakar frantsesa edo, elebidun, baina euskaraz ezakitenek ezin dute ulertu guk egiten duguna, orduan, hor dago asimetria hori edo, ezakit hori nola gainditu daiteken. Eta gero baita ere, sortzaile horientzako hizkuntza horretako kulturak ze presentzia daukan, ez? Osea, ze non argitaratu ditzaketen beraien poemak, segurazki errazago topatuko dituzte plataformak eta taldeak hizkuntza nagusian, hizkuntza nagusian, eta beti zailagoa da holako aliantzak sortzea edo taldeak topatzea, euskararen kasuan adibidez. Nafarrora joan da adibidez, iruindar batek poemak idazten baldin baditu, askotan, niri iruditzen zait, askotan errazago egingo zaiola beste ze batzuk gure edadidean iruditzen zaibintzat eta batzuen kasua ikusita, errazago egingo zaiola hori, plataformak topatzea espainolez, euskaraz baino, iruditzen zait, hori ere kontuan hartu da. Autoeditiraka nire ustez bai sortzaile bakoitzak hautatuko du edo ez, ea bere erantzukizun zuzena artearekiko edo hizkuntzarekiko den. Nire ustez, sormena nola barrutik datorren, suertatuko zaizu agian, letraren bat, esaldiren bat, inkluso ingelesez, gaztelaniaz edo zein hizkuntzetan etortzea, edo zuk hautatu dezakezu hori aldatzea, eta depende zure bizitzako eta egunerokotasuneko ze arlo bizi dituzun ze hizkuntzatan, karo, barrutik datorrez, eta eguneko oso handi bat euskaraz bizi baduzu, eta euskaraz amesten baduzu, seguraski euskaraz aterako zaizu sortzea, eta horrek ez du esan nahi, beste hizkuntza batzuetan ere suertatuko zaizula, azkenean harremanduta gaudelako beste hizkuntza batzuekin. Eta gerora, badator, nire ustez autua, ez? Horretik iruditzen zait, erdigunean jarri behar dela, ez sortzaileak eurek derrigorrez, baizik eta beste toki askotatik erdigunean jarri behar dela berriz, hori ez dela berdina, sortzaileen gana ere iritsi behar dela diskurs hori, esaten duna, ez dela berdina euskaraz edo erdaratan sortzea. Orduan, nolabait interpelatu behar zaiela. Ez karga diskurs hori zabaltzeko eta sozializatzeko karga sortzaileengan jarri, baizik eta sortzaileen gana ere iritsiko den diskurs hori, ez dakit, erdigunean jarri berriz. Nik uste pixkat galduta gaula, ez? Diglosian zea hori eta diskursua eta... Bukatzea dira ingo dugu, beste gai bati helduta, transmisioan kontua urten dago izan bai, eta sarri aipatzen da euskal kulturrentzako gaitz nagusienetako bat moduan. Ez dakit zuek, zer eman izan duzuen aurretik egondanarekin, ze jaso duzuen garai zuen ustez, zer berandu, ze sentiu duzuen samatzat, zer eman duzuen enbidia aurretik egondan jende horren lanetik, zer emandako zuen, legia, aurretik egondan ere horrekin. Bale? Logo ez esaterren ez dakit nik uste nahiko gai komplexua ez, baina bai ertz dezente dituen gai badela ez, uste dut orduan. Bai, alde batetik badaude beti edo, heltzen zaizkigune referentziak ez, izan, ez dakit Paulek bombardatu hitzera erabili du, baina izan komunikabideetatik eta era normal batean kako txarten esan dezagun iristen zaizkigune referentziak eta ez, jasotzen ditugunak eta pilatzen goazenak, baina gero ere ezinbestekoan niretzat izan da neure kabuz
joatea referentzien bila, ez, eta hartzea egile bat, eta egile horrek erreferentzia egiten dien beste egileetara jotzea, edo beste liburuetara, eta azkenean oso zaila ukitzea sortzen den guztiaren irudi oso bat, baina ez dakit, bakoitzak bere mapak eta egin behar ditu, eta askotan ibilbide pertsonarekiko solotuta egoten da, ez, mapa hori. Orduan, ez dakit, nik uste bakoitzak egiten duela bere bidea, baina, gero orokorrean ere, baudela, ez dakit, mapa kolektibo batzu. Ez dakit, ari naiz uste, analogiak eta metaforan hasten, baina, merkatu, berdin du. Orduan, bai, ez, hor badago, falta bat mapa kolektibo horiek, faltan nik bai botatzen ditut, gero nik neure kabuz bilatzen dituen erreferentziak eta agian, bai, ez, aurkitu ditzaketeta, baina, bai, botatzen du faltan hori erreferentzia kolektibo edo, erreferentzia mapa kolektibo hori. Zuei. Zuek zer harreman eukidu zue pixka eta horretik egon danakin? Bai, aparte transmisioa, hori, esperientzien transmisioaz eta aparte nik usteet, ailatu zaizkigula gure belaunaldiari ailatu zaizkigula, gauza asko edo konkista asko eginda, ez? Osa, esan eta aurreko urtea aurreko mendea baldin bazan hau egiteke, oraindik egin gabe, ez? Eta egin behar ditugu, horiek iritsi zaizkigula, ez? Eskerrik asko. Baina hori da, nahi. Baina, era berian, ez dakit, ezotean gelditu, gauza asko baita ere, normala da bezala txintxilik gelditu dira, baina hori lehen gustatu zai baita ere aipu hori anarina, hori pasatu daitekela laboan musika aldatu daitekela guana, baina azkenian benetan inportaduna pasatzea dela laboa izan daiteke, kasu honetan, laboaren zea, ez? Sormen bulkada hori, edo dala kontzientzi hori, edo borrokarako grein hori. Osa hori zailagoa da pasatzen belaunaldi artean iruditzen zait beste konkista horiek baino. Eta hori inbidia esan dezu, nahi askotan inbidia bai eman dit, lehen esan dugu suartasun hori, zea hori, ez dakit edo grein hori, indar hori. Eta zamarik, edo pixkat gainean jarri den hori arrestan zozerrera ematearen sentsazio horik, o promesa sentsazioa dizen alda, Igual guk gauza batzuk eginda hartu ditugu, eta gure buruak justifikatzeko esan dezakegu gauza potoloak egitearen horrek niri enbidia ematen dit, eta horiek iritsi zaizkigu, baina agian justo zubi txiki horiek edo ehuntze horiek guri igual egokitzen zaizkigula, eta beste belaunaldiek bezala zailtasunak topatuko zituzten bezala, guk igual lanketa xeago bat bezala egin beharko dugula, hartutakoa nola eguneratu, ez geratzeko antzu bezala, ez? Badago sentsazio bat, edo agian nirea da bakarrik, egiten dela, belaunaldi bakoitzak berea egiten duela, eta hori desgastatu bezala egiten dela, ez? Eta gure belaunaldia, aurrekoa oso indartsua izan zenez, nik desgastatua bezala sentitzen dut. Agian ez desgastatua, baina pixkat galduagoa. Azkenean ingurua askoz ere handiagoa da, eta bueno, hori ez, ez dakit, Baumanen zea likido hori, ez? Likidoagoak gara, agian, ez dakit. Gure izaera garaikide hortan, gure indarpuntua bilatu beharko gu hortan lan egiteko, ze ezin dugu ere aurrekoa imitatzen saiatu edo kopiatzen. Osa hori eraldatu, hartu eta hazi egin beharko dugula, ez? Eta hori da gure erronka, zaila dena, ez dakigulako nola egiten den aurrekoek ere zuten jakingo berai egokitu zaiena nola egin. Bueno. Ipatu beharren azkenengo galdera modalen Anderra Elipusek esan dau kasetariek azkenengo ordako dela galdera potologuak izten dagoia. Kasetari rol hortatik hori izan ere azken galdera. Nun egon gaitezken gaur, soka hortan ze puntutan edo zer usten ondoren gueri, zeren jardun badauia gaur egun. Bota zora aipamen batzuk, baina horrekin nire aldetik horrekin itxiku. Eta gero galderak. Eta gero galderak.
Bai. Bai, hori da, lehen metafora biribila, literalki, atea zaigu. Zan baldin badu, bueno, txorra da. Metafora bezala erabili dugu, gurpila asmatu baldin bazan aurreko mendean edo zatu baldin bazian, hartu baldin bazian, konkista batzuk egin baldin bazian eta iritsi baldin bazaizkigu horiek, jarraitu behar deula horrei, edo asmatu behar deula guain horrei biraka jarraiarazten edo, ez? Osea, hartutako horiek ez albo batera uzten, baizik eta horiekin zer egin asmatzen eta txintxili gelditu janakin ere. Nei iruditzen zait bai hartu behar dela hori lehen esan deun indar hori edo bai egon daitekeela hori. Egiteko beldurri gabe eta gauzak egin da askotan saiatzea hortan. Gure alde baldin badare, saiatzen horrekin. Sokaren eta hemendik deialdia berriro ere, kanpotik laguntza, bada garaia. Bai sortzaileok, bai herriak egingo du lana jarraituko dugu egiten, baina hori bermatua dago. Guk badakigu, barruan gaudenok badakigu jarraituko dugula bai sortzen, idazten, erosten, irakurtzen, baina horren alboan zer beste laguntza eskatu ditzazkegu edo exigitu ditzazkegu, ez? Azkenean, bai, hola utziko dut. Erki, bueno, txalo bat, dengo balda...